Baieta ez. Ja ezagutzen zan ez eta dareko, Agenaton bere zenarra eta Nefertitiren historia, ba, neko aspalditik ezagutzen zen, nola, egon zan, damnazion memorie bat, kasu honetan ere badagoena beste modu batera, baina, eta Nefertitiren izena ezabatzen alegin duziran denbora eskoan. Baina agertzen dira, eta esate baterako, ba, bueno, nik ez dakit irakurtzen, baina kartutxo edo geoglifiko egiziarretan irakurtzen da N, F eta R. Lehenengo partea, Nefer dala garbi dago. Zer, daude Nefertari eta Nefer, ederra esan nahi du, zerean, ba, egipzioz. Bigarren parteakin zauden zalantzak, baina baita ere agertzen ziren bite, ero, bite bezala interpretatzen zirenak. Orduan, zan, Nefer eta zer zan, titi, tote, teta, ez dakiz zer. Orduan, badira titi izeneko errege bat bada ezerean Egipton, eta badira titi izenak. Orduan, ailegatu ziren konklusiora Nefer titi izan zitekela. Hola, onartu zen, ba, inglesez, frantzesez, espainolez eta bar. Alemanez Nefer tote eratu zen, ez dakit dugun garo zer, Nefertiti. Eta Ulrike Fritz zerak Tubingako egiptologoak indu zer bat, eta entrak pentsatzen du, ba, tradizio grigoa Nefertiti zertzen zela. Bigarren partea, ez dakit, ez dira konturatu, baina bi pieza daude. Eta biak dira gainera, zera, bata horreina dena eta bestia horkatzaren zerbat ezurrak. Eta bietako batek ez du ipintzen Nefertiti, ipintzen du Nepertiti, garri-garri dago, nahi duenak begiratu dezake. Ezurrak, begiratu ditu paleopateologo batek, Ramon Baxariazek, da ikusten du argazkiti bentzet, faltzutasunaren seinale ez dagola. Gehiago esaten du, ezke, ezur zahar baten, oindela 2000 urteko, ezur zahar baten ezin da inzizioak horrela egin, aportu egiten dira. Orduan, nik uste dut, zantzu asko daudela bentakotasunaren alde.